zua. Correa con percusión. Jose Agirre, herriko alkatea zara, diru arazoak direla eta langileei soldatak jatsi behar zaizkiela bururatu zaizu. Eta horietako bat, Unai da, zure laguna. Gaur berari kontatu diozu hori. Ainara, pixka montxu. Berriro. Jose Agirre, herriko alkatea zara. Diru arazoak direla eta langileei soldatak jatsi behar zaizkiela bururatu zaizu. Eta horietako bat, Unai da, zure laguna. Gaur berari kontatu diozu hori. Dirurik ezan jarri dago, leku askotan nabarmena, ondo dakigu leku askotan, pena sortutzen duena. Nik ez nun pensamentu hau, nere gustoko nuena, lanikan gabe utzi beharra, nere lagunik onena. Nik erantzuna emango dizut, hemen tokatzen dalako, Jose ez nago ni oso larri, lanik gabe nagolako. Gauz bat bakarra esan behar dizut, hau ere esan beharko. Lanikan gabe geratu naiz ni, krisia dagoelako. Lanikan gabe geratu naiz ni, krisia dagoelako. Baina gauz hori ez da izaten, inorentzako graziko. Hamaika pobre izurratu da, krisiarekin naziko. Ni ere naiz gazte maitea, hau ez kontatzen hasiko. Lanik egin gabe zuk ere ez dezu, dirurik irabaziko. Lanik egin gabe zuk ere ez dezu, dirurik irabaziko. Nik erantzuna emango dizut, hemen suabe, suabe. Gaur nagusia azarre dala, hortan antzeman da gaude. Gauz bat bakarra esango dizut, ez jarri triste eta grabe, biok alkarri lagundu ezkero, ondo moldauko berade, biok alkarri lagundu ezkero, ondo moldauko berade. Zaigu hasi, hain borondate zakarrez, horregatik hartzen dezute
denok txaloka kaparrez, mutiko handi hau ikusitzen dut, sasoiko eta indarrez, elkar hartuta zerbait bagera, banaka berriz ezerrez. Elkar hartuta zerbait bagera, banaka berriz ezerrez. Kontu hortan eiten ditugu, nik ez dakit zenbat jardun, langabezian aurkitzen dira, 4 edo 5 mila lagun. Gobertsoetan ibiltzen gera, bai gau eta bai egun. Jose eta Biok urte askoan, holaxe iraun dezagun. Jose eta Biok urte askoan, holaxe iraun dezagun. Zuzuk, bai nahikoa erreztasun, ez dakit doai eder horiren, nundikan etorri zaizun. San Miguelkua goguan daukak, nahi baldin badezu entzun. Goguan dauka zer astindua, berzotan eman ziguzun. Goguan dauka zer astindua, berzotan eman ziguzun. Bota behar dut, egia garbi esan da. Jose eta Biok jardun honetan, aigera dinbita daun ba. Baino alboko hauen ordua, dagoeneko heldu da. Gunekatutzen hasi gerata, utzi dezaiegun txanda. Gunekatutzen hasi gerata, utzi dezaiegun txanda. Loraz irten zara Markelen atletik. Baina ez duzu arrakasta handia egin. Hala ere, ikusi duzu telebistako anuntzio batean, badela desodorante bat, non emanez, gero denak urbiltzen diren. Desapegena desodorantez bete eta irten zara. Iritsi data, atera lagunarekin, gaurko honetan, ligatu nahi dut, horko mutidorekin. Naiz eta berak ez duen nahi, gaur atera nirekin, urrenguan probatu beharko, horko perfume horrekin. Urrengoan probatu beharko, horko perfumearekin. Zeko jozu faltatzen, zaizula zuri eskola, ta perfumea gainean dula lasai etorri da hola. Jo badirudi, zeu zain daukan bate ez dula axola, hurbildu eta iruditu zait Maria Bellantzeola.
Urbildu eta iruditu zait Maria behian zegoela.